etorriak aurtengo Arrapazank telebistako azken saiora. Martxoaren 31an Arrapazank eszenatokiko finala izan zen Bilborroke. Parte hartzaileen lagun eta zenideek aretoa jendez gainezka jarri zuten. Nere aliasek aurkeztutako gala argazkilaritza lehiaketako irabazlearentzako sari banaketarekin hasi zen. Zorionik beroenak Mali Fuenterentzat. Ondoren, talde finalisten txanda izan zen, banan Arrapazank eszenatokitik pasa ziren epaileen begiradapean. Tanta kageria, gitarra doinu bat, mila harrikada jasantakoa, gure hitza izilarazera, jende askoren artean, berpizten hasia da jada. Azken erabakia hartu bitartean, urduritasuna kentzeko Ukabila taldearen kontzertua izan zen. Azkenik, Arrapazank eszenatokiko talde irabazle izenak jakin genituen. Soundcheck bikotearen musikak eta Swan Low bikotearen dantzak lortu zuten 1.500 euroko saria. Zorionak guztiei!